Kaixo, zinemazale, hau xe duzue Zurriolako butaka, zinemaldiko euskarazko saioa. Dakizunez, bost edabidek elkarlanean osatzen dugu. Berria Irutsuloko Hitza Gaztezulo zineataria eta 11 telebistak hain zuzen ere. Irailak 27 asteazkena, hirugarren eta azken Donostia saria banatuko du gaur zinemaldiak. Monika Bellucci aktoreak jasoko duena zehazki. Gaurkoan ordea guk bestelakoak ere izango ditu gure saio honetan. Batetik Berta Gaztelumendi izango dugu, Bolar dokumentaleko zuzendaria eta Koldo Zuazua Morir filmeko ekoizlea. Hain justu, Koldo segidan gurekin eseriko da hementxe gurekin. Bestalde, ohikoak ditugun bideokritikak, soslaiak eta beste ere jasoko ditugu gaurko saioan eta kritikarien solasaldian, gaurkoan beste bi kritikari, dagoeneko eskarmentua pilatua dutenak zinemaldian. Batetikan Begoña del Teso eta bestetikan Gorka Erostarbe, biak ala biak kazetariak. Horiek horrela, nahi dugu hasi, beste Zurriolako butaka saio batekin, eta beraz, oberen eguna hastea da gure ohiko zine maratoiarekin. Fernando Franco zuzendariaren Morir filma estreinatuko dute gaur, historio gordina bezain errealista eta horri buruz hitz egin nahi dugu eta hasteko, gurekin dugu Koldo Zuazua filmaren ekoizlea. Kaixo Koldo, eta ongetorri. Kaixo, zer moduz? Ondo. Ez dakizu urduriago zauden ni baino, ziurrenik bai zeren Kamaren aurrea beti pixkat urdurienago. Atzean oso gustora. Asko zubeto, bueno, erosoago bai. Erosoago bai, baina bueno, beti ere ez da izaten errexea, dena ondo batera nahi dezuelako, bai, ez da? Bai, hori da. Filmaketan zaudenean beti nahiko estresa daukagu, bai, baina bueno. Eta estresa nola dara mazu, estrenatzerako orduan, Morir badatorrelako ja, orkesteko unea da? Bueno, ba, nik nahiko lasai nago, nahiko seguru. Atzo uki genuen prentxa pasea, eta nahiko ondo joan zen, tuitak eta irakurri ditugu, eta oso pozik, benetan. Bueno, bada eta pelikula erresa, bai. Eta ba, nik uste dut feedbacka erantzuna nahiko ona izan dela. Bai, aipatu dituzu txioak, tuitak, eta nik ere bat irakurri dut bereziki, non gustatzen zitzaion filma, baina esaten zuen ez, jo, Frankok beti ze gai ilunak hartzen dituen, ze gordinak, eta hurrengoa ze izango da, apokalipsia, edo... Bai, edo zuntxiketa, edo benetan, errealitatea dela, baina gordina ere bai, ez? Bai. Filme honek kontatzen duena. Ni ez dakit zeratik berak erabakitzen du gai hontaz berbatzea, baina bueno, bera nahiko pertsona bizia eta farregarria da baita ere, baina bueno, pertsona ez dakit ke gustatzen zaizkio gozo hori. Bueno, aipatu behar dugu, hola labur bada ere, zer kontatzen duen filmak, ez? Zer, norarte konta dezakezu film honen sinopsia edo kontatzen duena? Bueno, amodio eta minari buruzko mintzatzen du pelikulak, ez? Eta naiz eta eriotza eta gaixotasuna hor azaltzen diena, niretzako pelikula bikote baten harremanari buruz berbaiten du. Nola amodioa eta plazio pertsonalak transformatzen diren bat batean kanpoko faktore bat sartzen dian. Uhum. Eta, bueno, niretzat hori da pelikula, bikoteari buruzko analisi bat. Aipatu behar da, esteren 180 gutxi gora bera Euskal Herrian grabatua izan dela, non bai. Zehazki, nolako izan da lokalizazioen lan hori? Ba, lokalizazio nahiko gogor, bueno, sakonak egin genituen, Fernando oso exigentea da, eta egon ginen behiratzen, ba, nik uste dut kostalde osoa. Ondartz guztiak, eta bueno, azkenean hasi ginen mendebaldetik ekialdera, Bizkaitik Gipuzkoaruntz, Santanderren grabatu dugu gaitare egun bat. Eta gero ba, daukagu leik, Plentzia, Barrika, Izpaster, Lekeitio, Lagak Ondartza, Donosti eta Iruñan baita ere. Ekoizleak lan auki duzu, ez da? Bueno, mugiko erra izan da mugiko pelikulan. Bai, bai. Ez eta berba, gero, ez da hori dena ikusten. Nabaritzen. Azkenean pelikula gertzen da bi tokitan, Kostaldeko etxea eta Ondartza, eta gero hiria, ospitalea eta baino, jode, izan dira, ez dakitzen bat, 40 logaritzen dut ezberdin. Eta gero eratatzeko alako historio, aipatu dugu zela iluna, baina bueno, kolore bereziare baduena. 2013an, nokeraz banago, Lari da filma aurkeztu zuen Fernando Franco hemen, Donostiako zinemaldian, eta harrera polita izan zuen, bai. beste, Marian Alvarezek saria jaso zuen. Zer nolako harrera espero duzu oraingoan? Egia da lehiatik kanpo dagoela Morir,
baina bueno, aipatu duzu dagoeneko lehen impresioa dituzuela eta ezakitu ze harrera izango du. Horrelako filmak festival bat behar dute bultzada egokitzeko, bestela oso zaila da horre existitzea, ez, hemen merkatuan eta guretzako Donosti ba niretzako bereziki oso berezia da, zeren hemen hasi nintzen, hemen ezin naiz eta Donostian egotea beti zerbait arro egoteko da, no? Eta bueno, pena daukagu maskorren leian ez egoteagatik, Rebordinosekin egon gea ba, berbatzen erabakiari buruz, baina bueno, erabakiak dira, berak esan zidan bakarrik hiru pelikula espainolak hartu behar zitula leian, eta guk azkenean beldu ginen laugarrenak. Laugarrenak eta kanpoan. Baina bueno, pozik, dena dela. Pozik. Aipatu dugu Marian Alvarezek saria eskuratu zuela, film honetan ere oso papel garrantzitsua duka, bere bikotearekin batera. Bai eskatuko nizuke bere bien lana zuk ere baloratzea, ez? Ekoizetzaren aldetikan eta ikusi duzun aldetikan indartxo eruditzen zaizu bien interpretazioa. Ikaragarrizkoa benetan. Eta gaina niretzako lana ba doblea da bere, zentzuk esan duzun bezala, bera bikotea dira bizitza realean baita ere. Ara, hori nik egin. Hori nik egin, begira. Hori badakigu, beti ez ustokoa ditugu saionetan. Publikoa da, eh? Bai, bai, publikoa da, baina tira. Ez naiz kotila bat, beraz. Bueno, beraiek oso arruntak dira eta gauzauek, baina, bueno, esaten dute eta esaten ari naiz. Orduan, horrelako lana itea bikotea izanez, irudin ze nola gauzak nahazten diaren bere bizitzan, baina interpretatu behar diute eriotza, baten eriotza, modu errealista honetan, eta hori dena pixkan nahaztu da bere bizitza errealean, eta nahiko gogorra izan da bera jentzat, baina, Fernando, exigentea da ez bakarrik kokapenekin baita ere interpretazioarekin, orduan hilabete terdi egon zirela ensaioak egiten, eta gero beste hilabete terdi filmatzen, hiru hilabete gauz honekin, run honekin buruan sartuta, nik uste erokeriari gertu egon diela. Bai, bai, esan duena da lan mardula dela eta lan askoko atzetik beraz, morir. Baina emaitzan, ere ustez, da oso ona, oso ona. Esan dugu, gaur estreniatzen dela, eta azterrunako harrera duen atzoko prentsa pasaren ondoren. Aipagarri dugu zurekin ere handia filma, Kowalski filmarekin ere parte hartu duzulako, Silo Filizelean dago hau bai, Leian dago, eta tira, irakurri ditugu lehendabiziko kritikak, askotarikoak izan arren, orokorrean publikoari gustatu zaio, eta kritikaletik ere, nahiko positiboa izan da harrera. Sentsazio bera duzu? Nik bai, eta bueno, taldekideak baita ere, nik uste dute pelikula nahiko bultzada ona izan dula, eta oso pozik gaude, nik uste dut pelikula behartzuna hori zen, pixkat konfirmazio bat hemen zinemaldian, eta hori izan da behar genuna, orain sariak gertatzen bali batean, asko zobeto. Ba, nik uste dut pelikula arro egoteko dela, eta euskalduna izanez, nik uste dut arroago, oso pozik gaude. Zudeko izte bezala, askotan ikusten dituzu batzetik mugitzen diren gauzak, lantaldea, handia filmeko lantaldea nola ikusi duzu egun hauetan zinemaldian, urduri, eroso, betire filmak baduelako bere karga, ez? Baina Moriartik, gizu nola lan egitu dute beraiek, eta nik uste dut nahiz eta bat urduri egon, edo pixka tapal, edo bera joan pixka Morales eta besteak igotzen diete. Beti lantalde horrei denetarako balio du, eta asko laguntzen dira bat besteakin, eta komplementatzen dira, eta oso, zakit, horeka hori beti lortzen dute, eta netzako pixkat genio txikia diela, eta ez super jatorra gainean, asko baita ditu. Zuk aipatu duzu akaso ea sarire ematu zuratzen bat dugun, eta bestela ere ez. Egia da, handia filma estrenatu dela, eta Loreak estrenatu zenean, guk hemen aipatzen genuela, ez, sarire ematu eskuratu ezak, eta egon ginen aste osoa, horri bueltaka. Handiarekin oraingoz ez du golakorik aipatu, eta agian, gehi aipatu gabe etorri daiteke sariren bat. Ba, behar da, ez dakik, hori da loteria bat da. Gauza gertatu dena handiakin, ja pelikula estrenatu baino lehen, ja salmentak egin diela, ja gidoiakin, nazioarteko salmentak ja burutzen ari diela, eta hori da niretzako gauza oso bakarra, ez, nik uste dute Euskal Herriko pelikula bat euskeraz, ja salmentak egitea estrenatu baino lehen, nahiko berezia dela. Ja hori zerbait esaten du pelikuli guz. Loreak filma oso esanguratsu izan zen atzerriko ateak irekitzeko,
eta handiak orain aukera izango du ere atzerrian egoteko. Halako filmek ate hauek irekitzea oso garrantzitsua da hemengo ekoizpenarentzat ere. Ba, noski. Osa, laguntza ikaragarria da, ez? Nik uste dut eta bueno, zinemaldiak egiten ari den lana nik ere nik uste dut bata berrezkoa dela guretzako, zeren leio bat da nazioarteko ikuspuntuentzako eta hemen posibilitate hori daukagu eta zuzendaritzari zuzendaritzak erabakitzen ari den gauzak nik uste dut asko laguntzen ari zaigula. Oso positibo da horretik. Bitxikeria bat badu handia filmak eta zueko izuzaren ez ere galetu nahi izut jakiteko ezen den zure iritzea eta da, bai justu, estatu mailan bikoiztua izango dela gaztelaniaz eta atzerrean euskaraz ikusiel izango dela, ez? Kuriosoa da. Bueno, ba, ere euskaraz ikusteko posibilitatea eukiko dugu estatu mailan, bakarrik zinemareto batzuetan. Baina normalean Espainia estatu mailan bakizu kultura, ez? Bueno, pelikulak bikoiztuta ikusten diela, hori da normalean. Eta bueno, atzerrian segun ze zinemaretotan, normalean pelikula txiki hau da, autorezko pelikula da, orduan zirkuitoa mugituko dena jatorrizko bertsioan izango diela. Baina Espainian kopia gehiagoekin aterako denez, egongo dira zinemaretoak jatorrizko bertsioan eta bikoizuta. Bueno, ipatzeko da, Sade saria jaso zenuela, postekoa izan behar du egiten duzunaren lana, lan horrek bai ukitzen nola baiteko sari bat ere bai, ez? Bai, beti postekoa da sari bat jasotzea, bueno, lehen saria da pertsonalki jasotzen dudana, baina baita ere lotxa pixkat, ez zen, nien ezaitasko gustatzen, esan dizudan ez kamarin aurrean egotea eta saria jasotzea eta gozaiek, pixkan lotxati bihurtzen nahi dute, baina bueno, oso pozik eta oso unkigarra izan zen, zen gaina, hemengo jendeak eta ematen du, familia, laguna, gortzien, momentu oso beresia izan zen netzako bai. Eta bueno, eta gero aldizkarian ateratzen zean lau egun, eta bueno, gizto, narrakazta eukinun hemen irian, baina netzako hori lotxa ikaragarria da. Lotxa ikaragarria baina, tokatzen da, lan honaren emaitza delako hori azken batean. Bukatze aldera, aurrera begira datozen proiektuekin, okeraz bagaude, Sitgesen landu duzun telesail bat aurkeztuko da, eta nahiko genuke zerbait aurreratzea guri hemen ere. Bueno, deitzen da La Zona, Movistar Plusen ekoiztuta. Guk egin dugu pixkat, Movistarrek dauka orain ekoitz proposamen oso interesgarria, ekoiztu ditu bost telesail. Bat zinemaldian dagoena gainera? Bat, La Peste, bueno, bi, La Peste eta La Vergüenza. Eta gero daukagu La Zona, La Zona Sitgesen aurkeztuko dira lehengo bi kapituloak, eta gero urriak 27an ja katean azalduko da. 8 kapitulo dira, 50 minutukoak, eta Jorge eta Alberto Sánchez Cabezudo zuzenduta. Beraiekin bat egin genuen orain dela 7 urte krematorio, seria, Canal Plusentzako. Oso harrera polita aukizuna, baina tamales, da bueno, hor gelitu zen ere, bai. Bueno, eta seria hau pixkat kalitatez eta sakonez nahiko antzekoa da. Da nuklear istripu bat gertatzen da Espainiako iparraldean. Ez da konkretuki non esate, Asturia zen da. Eta istripu horren ondorioz, faktoria nuklearrena inguruan eremu bat izten da eta jendea ezin da zartu hon. Eta jendea ezin da zartu, baina debekeatuta da hor bizitzea eta sartzea, baina jendea sartzen da eta gauza gertatzen dira hor barruan. Eta Sitges lekua proposada da alako zerbait aurkezteko. Baina naiz eta ez da hain fantastiko edo beldurrezkoa da, nik esango nuke thriller soziala dela. Thriller soziala. Oso, niretzako nik egin duten lanetatik nik uste dut interesgarriena dela. Asko gustatzen zen nire. Oso kontentu gaude, oso pozik. La Zona aparte, bada beste proiekturik aurrera begira? Pentsatu eta asko gongo direla, baina aurreratu daitekeenik. Batzuk, eta aurreratzeko, bai, daukagu hemen Foroeko produkzioan, Akelarre pelikula. Ara? Gaude, nik eta Iker Ganuza, beste euskal ekoizle bat, biak elkarrekin egin dugu koprodukzio bat, eta alde berean beste koprodukzio bat Frantziako bi ekoitzetxekin, bata Lapurdikoa, eta bestea Bretainekoa.
Uh-huh. Osa, da Eusko koproduzioa, baino Euskal Herriko koproduzioa zen. Uh-huh. No, Iker Nafarrokoa da, gero daukako Lapurdikoa, eta nik hemen Donostikoa. Bai. Eta pelikula da sorginen inguruko munduan, pasatzen da pelikula, 17. mendean, eta zuzendaria da Pablo Agüero, zuzendari argentinar bat, hemen egon zela sail ofizialen Eva no duermeekin. Uh-huh. Parisen bizi da eta darama urte batzuk investigatzen sorginen munduari buruzko liburu batzuk eta aurkitu ditu bi liburu mende hoietakoak eta bi liburu hoietan inspiratuta egin du gidoia eta oso interesgarria da gidoia benetan oso eta ikusten dizu aukera ateratzeko eta bueno foroan ondo nahiko dipala, bai oso ondo ba. Oso harrera oso ona proiektuak eta guk oso pozik gaude eta gauzak ateratzen dira ja fora baino lehen gauzak ateratzen ari ziren eta nik uste dut forarekin bultzada handia izango dugula. Ja esan duzu bezala ze garrantzitsua ere zinemak industria sail hori izatea zuei ekoizlei laguntzeko bide horretan. Oso interesgarria da eta jende ikarak ezagutze duzu eta lantalde berriak ere dituzu kontaktuak katea oso ondo. Bueno, ni oso pozik nago eta bai ikusten zaizu zure eskertzen da iazan zinemaldiaz da bakarrik zinema ikusteko hori da topagunea bizik eta baita ere sortzaile ekoizleentzako ere bada plaza oso interesgarria. Ba, koldu, eskerrik asko gurean izateagatikan. Aipatu behar dugu urriaren 6an estreinatzen dela Morir. Zinema Areto komertzialetan, ez da? Bai. Nik uste dut ateago gela 30 kopiekin, estatu mailan. Uh-huh. Nahiko kopuru ederra nik uste dut dela pelikula antzako. Beraz, zinema aldian aukera ez duenak, ba, Zinema Aretoetan ere izango du hain justu ikusteko aukera. Ba, eskerrik asko gurean izateagatik, eta hau men pixka sufritzagatik gurekin. Bai, baina gozain deraz gara kontatu dizkigu zu, eta hori ere eskertzen dizugu. Vale. Ba, eskerrik asko eta animo.